Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Berotu jauna zure feredunen bihotza, salbamenaren egintzan gogotik parte hartuz. Zure errukiaren ondasunak ugariago irits ditzaten. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apokalipsis liburutik. Nik, Joanek, aingeru bat ikusi nuen zerutik jaisten, ahalmen handia zuen, eta haren ospeak argitu zuen lurra. Ozenki oihu egin zuen. Erori da, erori, Babilonia handia, beharruen bizitoki bihurtu da. Espiritu zikin guztien iesleku. Hegazti likits eta iguingarri guztien iesleku. Aingeru indartsu batek jaso zuen harri bat, errotarri handi bat bezalakoa, eta itsasora bota zuen esanez. Horrelako indarrez botako dute Babilonia hiri handia, eta ez da gehiago aurkituko. Zurean ez da gehiago entzungo, zitara eta kantu hotsik. Txisturari eta turutararien doinurik. Ez da gehiago aurkituko zurean, inolako langilerik inolako lanetan. Ez da gehiago zurean entzungo errotarriaren hotsik. Argi-ontziaren argiak ez du gehiago dizdiratuko zurean. Ezkon berrien kanturik ez da berri zurean entzungo. Zure traturariak bai ziren lurreko ondizkiak eta zure sorginkariek txoratu bai dituzte herri guztiak. Gero, jendetza handi baten mintzo indartsua bezala entzun nuen zeruetan esaten. Aleluia! Salbamena, haintza eta indarra, gure jainkoarenak. Haren epaiak, egiazkoak eta zuzenak. Emagaldu handia du epaitu. Bere loikeriaz lurra baizuen usten du. Bere sarbitzarien odolaren kontua dio eskatu. Bigarren aldiz esaten zuten. Aleluia! Haren suaren kea mendez mende dijoa. Gero onela esan zidan. Idatzi ezazu, zorionekoak bildotsaren eztai maira dituak. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Lurtar guztiok egin irrintzi jaunari. Lurtar guztiok egin irrintzi jaunari. Jaunari sarbitzu alai egio zuen. Jakizue jauna dela jainko, berak egin gaitu, berarenak gera. Jauna zuekin, Jesu Kristoen Evangelioa San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Jesusek honela esan zien bere ikasleei. Jerusalen, gudari taldez inguratua ikusten duzuenean, jakin ezazuen hurbil dela haren hondamendia. Orduan, Judean daudenek ies egin bezate mendietara. Herri barruan daudenek aldegin bezate, eta soroan direnak ez bitez sarretxean. Zigor egunak baitira, idatzirik dagoen guztia betetzeko egunak. Errukarriak egun haietan haurdun daudenak, edo bularreko aurra dutenak. Estualdi handia izango baita lur gainean, eta zigorra herri honen aurka. Ezpatapean eroriko dira, katepean eramango dituzte gentil-herri guztietara, eta gentilek zapalduko dute Jerusalen, gentilen aldia bete arte. Zantzuak izango dira eguzkian, ilargian eta izarretan,
Estu ibiliko dira lurrean herrialdeak, itsasoaren gorruz eta uhin indarrez zoratuta. Gizakiak arnasari gabe geldituko dira. Munduari gainera datorkionaren beldurrez, zeruko indarrak ere dardaratuko baitira. Orduan ikusiko duzue gizonaren semea indartsu eta aintza honditan etortzen hodei batean. Guzti hori gertatzen hasten denean, zuti zaitezte eta jaso zuen buruak, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Jaunak esana. Gaurko evangelio honek aurkezten digun panorama benetan bildurgarria edo negargarria da. Esaten digu, ez dakit zenbat zantzu egongo dira, ilargian, zeruetan, lurra dardarka, ez dakit zenbat gerrak eta ez dakit zenbat gauza gertatuko dira. Eta, esan genezake, deskribatu daiteken panoramarik okerrenean ere azkeneko hitzek batez ere sentiarazi nahi digute konfiantza. Hori dena gertatzen hasten denean, zugarrizko panorama deskribitu ondoren, esaten digu, hori dena gertatzen ikusten dezuenean, zuti zaitezte eta jaso zuen buruak, hurbiltzen ari da zuen askatasuna. Hori da, jainkoak guk bihotzean eukitzea nahi duena. Hau da, ez mundu ontako gauzen aurrean halako, normala da, bildurra sentitzea, baino ez halako etsipen oso bat. Esan genezake, baizik eta konfiantza galdu gabe. Horrek ez du esan nahi, halako hondamendi baten aurren, edo gerra baten aurren, bildurra eta mina eta pena eta guzti horiek ez sentitzea, jakina sentituko ditugula eta normala da. Eta gainera hori da, humanoa. Baino, barrengo itxaropen hori galdu gabe. Jakinik, jainkoan gurekin egongo dela egunero munduaren azkenera arte. Horregatik, deskribatzen digu, egoera, izan daiteken egoerarik okerrena. Eta hortan ere nahi du, kristauak, sinistunak, itxaropena izan dezala bere bihotzean. Eta munduaren bukaera ere, gertu ikusita, jainkoa hor dagoela ez dugu ahaztu behar. Gure garaietan, zoritxarrez, ikusten ari gera, ez dakigu, hor diran edo ez, baina betire edo zein kasutan ikusten ditugu izugarrizko gerrak eta izugarrizko hondamendiak, batez ere gaur egun dauzkagun armamentu klaseekin ere auskalo zenbateraino aiatu daitezken, suntsipenak eta txikizioak eta ikusten ditugunak, esate baterako gerra nuklear bat hasiko balitz, euskalo noraino aiatu daiteken, inalakin baritu gure otoitzak eta olakorik gerta ez dadin. Eta batez ere agintarik eta argitasun pixkat eukidezatela, ohar daitezela beti bakea eta elkartasuna, gerra eta gorroto baino askozaz ere mesedegarriagoak direla denentzako. Baino, nahi du Jesusek olako egoera bat egongo balitz ere, kristauak ez dezala bere barrengo itxaropen hori galdu. Jakinik, nahiz eta mundua bukatu, jainkoa beti hor izango degula. Eta bere presentzia hori, bere gertutasun hori, bere maitasun hori beti sentitu behar dugu, beti gurekin euki behar dugu. Horretik, bere etorrera, berarekin egotea, guretzat izan behar da kontsolagarria. Jakitea, jainkoak ez gaituela sekulan eskutik utziko. Eta egin ditzagun orain gure eskaria. Eskatuko dugu pakearen alde. Benetako pakea justiziatik, egitik, jainkoaren gandik datorren pakea nagusi izan dadin mundu osoan eskadeztaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki, Presen eta Jose Mari, Zestau Zubitur familiko hildakoak eta Juan Jose, eta Andres Zestau. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eskadeztaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez.
onartu jauna, zure nahia betez ekarri dizugun eskaintza hau. Egizu bete ditzagula beti zure aginduak. Zuretzat eskaintza atsegingarri gerta gaitezen Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu, jangoiko guzti du beti ereko horri. Zure seme maitearen bitartez egin zenuen gizadia, eta beraren bitartez berritu ere bai maitasunez. Hori dela eta zuri eskerrak emateko diren guztiek zerbitzatzen zaituzte, salbatu guztiek goresten eta zure santuek bihotz batez bedinkatzen. Horregatik, guk ere, aingeru guztiekin batean, goresten zaitugu poz betean kantari. Santutasun guztiaren iturri, egitzazua da santu odiardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betiko garen odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kalizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu gaituzulako. Eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango goa jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko Egureita Santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango goa jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Bereziki, Fresen eta Jose Mari, Zestau Zubitun familiko hildakoak eta Juan Jose, Andres Zestau, arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk, guztiok, betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren ama Maria Virginia Tobatsuarekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaintzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure egin zure reinoa, egin zure nahi
honetan, zure errugari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoan bezala emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, Una hemen jangoikoaren bildotxa munduko pekatuak kentzen duen zoriontsuak jaunaren maila deituak.
otoitz. Jainko al guztieduna misterio santu honetan, zurekin bat egin ahal izateko poza eman diguzu. Egizu ez gaitezela behin ere urrundu, on guztien iturri zeran horrengandik, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, berika zaitza dela jainko guztialduna, gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.